nik enun espero indeten guztia, zen nik nintzen, proba denboik hartu gabe Donostin entrenatzen, da enekin zehazki ze halko nonin, da kriston posa, intzuli naiz. 5 lortu ditut, 4 juniorretan, da beste bat zarrabakin, elitiakin da, orduan, guztua. Niri bai nahiko guztua, ni medaila batekin bueltatu nintzen, eta Eiderrek elitetan lortu zuen medaila hoi, baino juvenilan talden biak lortuko nula batean, beste bi. Bueno, azkenen guk prepatze dugu temporada guztia objektibo batzukino, baino azkenen lan hain da sarik etortzeia. Nire kasuan adibidez ustaian beraka desente inun karreteran, eta pistan hasi nintzen da hobekuntza handia notatuet, gero karreterak ere bai. Eta biak hartu ditut serio. Taldearentzat, Caja Rural Bide taldearentzat, zer suposatzen du zuek bertan egotea txapelketetan eta lortzen dituzten garaipenak? Bueno, azkenen txapelketetan eta selekzioak konjutegea, baina urte guztian zehar Caja Rural Bideekin aitzegea eta asko haukaguk eskertzeko, eta nik uste rekonpensa bezala, guk itzultzeko bezala goza politia dela txapelketan da egotea. Espainiako pistako txapelketetan izan dira, zure taldeko hainbat neska, azaldu guzu bertako emaitza honak eragiten duten nolabait Caja Rural Bide taldean? Bueno, emaitza honak jasotza beti bere tekina edo bere eragina badauka, batez ere taldean sortzen den girua, eta horrek laguntzen du. Espainiako taldetikan 3 txirrindulari jundia, kadete mailan Nekane Gomez eta gero juvenil mailan Eider Unanue eta Naia Dominguezek. Printzipioz, taldiak dakan helburua ez dira garaipenak lortzea, baina etortzen balin badia asko hobeto. Printzipioz taldiak dakan helburua da beraiek formatzen jutea, ez den jutea, baina aukera baldin badago eta garaipenak lortzen balin badira asko hobeto. Guk pistako modalidade hartzen dugu errepidekua prestatzeko. Hemen Euskal Herrian gainez daukagun eguraldiakin, ez dela eguraldi negua luzea izaten da, negua euritsua izate dugu, utza izate dugu, eta orduan, belodromoa gertu eukitzeak erresten diguna da, entrenamentu saioak neguanan egitea. Iruditzen zaigu pista egitea egiten dizuna da beste trebezi batzuk lantzea, orduan horregatik sartzea pistara. Beste gauza bada, urten poderioz, trebezi horiek hobetzen joaten dira, eta konpetitzea pasatzea, baina helburua ez da izaten printzipio batian, batez ere neguan, pistako denboraldia egiten denunean konpetitzeko helburuarekin, baizik eta entrenatzeko helburuarekin. Denboraldia bukatuko dugu urrengo hastian, Murtzian dira Espainiako txabelketak, taldetik 2 junior dihoazti, Eider Unanue eta Naia Dominguez, errepiderako ere Espainiako txabelketako hautatuak izan dira. Nola ikusten ditute? Iruditzen zait, printzipioz ondo ikusten ditut. Temporada luzia egiten da eta tartetxoan deskantxo bat egin behar izan dugu, irailara pixka bat fresko iristeko. Egun bateko lasterketa da eta egun batian edozer gauza gerta daiteke. Fisikoki ondo doaz eta psikologikoki iruditzen zait ere ondo doaztela. Korritzeko gogokin doaz, baina gero ikusiko dugu han eguna iristen denean gauza guztiak nola ateratzen diren. Maili, ikusten dugu hemen 5 medaila badituzula, guztiak Espainiako txapelketatakoak dira, azaldu guzu. Espero zenuen hainbeste medaila lortzea? Egia esan ez negan nola hainbeste lortuko nitula, baina gogotxo jo nintzen Espainiako eta entrenatuta ere nahiko ondo jo nintzen, hasi que resultatu emaitzak onak izan diala ikustea, hasi que guztua. 5 medaila, emaitza bikaina da, hala ere urrerik ez duzu lortu, hor penarik edo geratu da? Hombre, beti gehatzea ez, urrea iristeko hor segundu batzuta, baina indakoakin 5 medailak hartzea nahikoa izan da. Karreteran torneo euskaldun irabazi nun, 3 karre irabaziz, eta gero pistan euskadikoak eta Espainiako medaila hauek. Ja, aldaketa dator, juveniletara pasatzen zara. Nola ikusten duzu denboraldi berria? Nik uste izango ala urte hau ikasketa modura, ikasi barko ala pelotoien da, ritmoa aldaketari izango dut, eta
pixka sufritu, baina bueno, hor aguantatzea. Oriako limusin taldean bezala, Euskadiko selekzioan ere talde lana asko emango da, ez? Bai, 5 medaia hauek irabazteko, baita beste medaiak irabazteko ere talde lan hori burutu egin barko da. Bai, hoi da, azkeneako talde lana batzuk individuala dira, baina beste batzuk talde lana, orduan taldekin medaia lortzeko, klaro, lan hain behar da, eta bueno, talde lan hain da, baina ikuste olako emaitzak lortzei gala. Bai, mantziaten bi proaiteko taldekako persekuzioa. Hoi ez zitzaigun oso ondo datea, baina kontutan hartuta taldeko guzti lehenengo urteko ziela esperientzi bezala eta bastante ondo datea zitzaigun. Eta geho puntuazioa iteko jarri ziaten, eta hoia hobeto atea zitzaiten, 4. postu batekin. Eskapada ona harrapatu nun, eta pelotoiai buelta hartu genion, eta hortik aurrea postu bat itea errexagoa da. 4. postua oso postu ona da, podiumetik oso gertu geratu zara, urrengo urtean, 2. urtekoa izanik, hori pixka bat gainditu edo egin barko da, ez edo? Zaila da, puntuazioa ez lako proba baten, baina estrategik eta bere papelakanen zaila da berriz olako postua errepetitzea. Ez, hasieran enun pentsatzen itea pistako temporada, azkenen konbentzitu ziaten eta emaitza bastante txukunak lortu nitun, eta Gipuzkoako selekzioako deitu ziaten pixkat entrenatzen eta segitzeko asten egun bat, eta gero handikan kanpoa junintzan karre batzuk korritzea, eta azkenen Euskadiko selekzionatu ziaten, eta azkenen Espainiako txapelketa baino. Bueno, Aitor, orain pistako Espainiako txapelketak ospatu diren arren, duela hilabete batzuk zu Espainiako txapelketetan izan zinen, baina errepideko modalitatean. Azaldi guzu, nolakoa izan zen zure ibilbidea bertan? Bueno, karrera gorrak izan zian, oso jende hona zen eta orduan emaitza lortzeko zailago izan zen, baina alare ekipoko batek, Bizkaiko batek lortu zuen garaipena kontraeloj individualen, orduan bintzaren apozi bukatu genuen. Izan ere, talde lana ere oso garrantzitsua izango da selekzioarekin joaten zarenean, ez? Bai hemen bertako txeko taldean zaudenean, baita selekzioarekin ere. Bai, hemen selekzioarekin ekipo ezela lan askoin bezala zaila da gauza lortza. Orduan ekipo ezela egiten un lana eta bintza saiatu ginean zuziten, baina ez zen gauza gugun nahi genituen bezala atea, baina bintza pozik. Zure kasuan, 2. urteko kadetea zaitugu, urrengo urtean juvenilletarako salto emango duzu. Selekzioan lan egiten duzun lehenengo aldia izan duzu hau? Bai, lehenengo aldia izan da. Eta merezi duen gauza bada, esfortzuak eta bertara sartzeko? Bai, oso polita da, eta orduan merezupena Euskadiko selekzioekin eta ibiltza. Zaila da, baina juten bazea oso polita da. Beraz, urte guztiko entrenamentu eta sufrimentuaren emaitza izan daiteke hori, rekonpensa? Bai, ni tempora hasieratik oin nahi nun, Espainiko eta jutea azkenen lortu eta horrekin pozik, no?